Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur ekainak 26 asteazkena elkarrizketa bakarra izango dugu. Waterpolo Iruña 88-02 taldeak ohorezko dibisiora igotzea lortu du. Eta honen inguruan hitz egiteko talde horretako partaidea den Mirenekin egongo gara hizketan. Baina honekin hasi baino lehen goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1907 iraultza prestatzen ari ziren boltxebikeek Tbilisiko bankutik lapurketa handia egin zuten, egungo zenbait milioi euro. Urte batzuk geroago, 1954ean munduko lehen zentral nuklearra jarri zuten martxan, Errusiako Omnisk herrian. Egun berean, baina 1960ean, Madagaskarrek Frantziarekiko independentzia aldarrikatu zuen. Eta bukatzeko, 1979ean, egin egunkariko zuzendari Mirentxu Purroi eta zuzendari komertzial Mikel Lakasta atxilotu zituzten. Gaurko lerroburuak ikus ditzagun orain. Noaingo adinekoentzako eguneko zentro berriak ateak ireki ditu 22 plazarekin. Datorren astelenean amaituko da turismo enpresetan energia eraginkortasuneko proiektua finantzatzeko laguntzak eskatzeko epea. Nafarroko lehendakariak Erriberako industriaren beharrak ezagutu ditu Jata enpresara egindako bisitan. Gazteriak kultur podcast bat, gazten ekintzailetzari buruzko biltzar bat eta baztanen opera bat abian jartzea babestu du. Iruñako udaltzaingoren iraunkortasun taldea bizikletaz patrullatzen hasiko da hiriko 8 auzotan. San Pedro bestak hasiko dira hortzegunean erratzun egun horretan ezkilotzearen ondotik egingo da 15. txirrindula igoera hizpegira. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, PSOEk eta PPek botere judizialaren kontseilu nagusia berritzea adostu dute, 5 urteko blokeoaren ostean. Nafarroako epailea den Ester Erize batzordekide berria izango da. Sozialistak eta popularrak pozik agertu dira justiziaren politizazioaren amaieragatik. Bi alderdiek gertatzen zen bezala 20 bokalak banatzen dituzte. Nahasmena eta haserrea Sánchezen gobernukideen artean. Argazki nagusian, ezkerretik eskuinera goiko lerroan, Jaime Urkola, Eba Aoiz, Edurne Arzeluz, Susana Villanueva, Ainhoa Zabalza, Jose Antonio Molina, Susana Martínez eta Víctor Martínez. Lehen lerroan, Margarita Sánchez, Ignacio Ugalde, Eduardo Elizalde, Joseba Santamaria, Mari Carmen Maestu, Iñaki Mendioroz eta Pello Bayona ditugu. Titularrean, Nafarroako ekonomia soziala jada 3. plan integralean lanean ari da. Sektoreak 1.400 enpresa bildu eta 23.000 pertsona enplegatzen ditu. Beheko biberrietan, alde batetik, Foru Ogasunak 14,49 milioi euro sartuko zituen iaz jokoaren gaineko zergetan. Beste alde batetik, Assange libre geratzen da bere burua espioitzaz errudun deklaratzearen kontura. Ezkerreko berrietan, batetik, Bartzelonar bat hilda kadreitan izandako istripuan, eta emaztea larri dago. Bestetik, giza proiektuan hartatutakoen 70% poliadiktikoak dira. Jarraian, Elena Molina izango da etxebizitzako zuzendari nagusi berria. Eskuineko berrietan, alde batetik, Bruntz kontseilari ohia eta eskolta bat amnistia legearen onuradun izan dira. Beste alde batetik, urte arteko 2,1 hazi da Foru BPG lehen hiruhilekoan. Amaitzeko, oinarrizko olio eta elikagaien bezak 100 hutsean jarraituko du urrira arte.
Diario de Navarraren titular nagusian, PPek eta PSOek botere judiziala berritzea adostu dute, 5 urteko blokeoaren ostean. Estatuko lehen akordioan 20 kide izendatzen dituzte, horien artean Ester Erize Nafarra. Kontseiluak erreforma bat proposatuko du, 12 kide epaileek aukera ditzaten. Argazki nagusian Miguel Indurain Fundazioak aurtengo denboraldiko beka jaso duten kirolarien familia argazkia, atzo arratsaldean Navarrarenan egindako beka banaketetan. Titularrean Indurain Fundazioaren familia. Beheko 2 berrietan batean psikofarmakoen abusua normalizatzen dela ohartarazi dute. Bestean, Assange libre geratzen da bere burua erruduntzat jotzearen truke. Goiko berrietan, batetik poliziak bizikletaz ibiliko dira Iruñean. Bestetik, Elizondok eta Elbetek legozkiekeen 3 medikuetatik bat dute. Azkenik, Santandreuren hitzetan, daukaguna baloratu behar dugu. Gara egunkariaren titular nagusian, Pradalesek arriskatzera eta handinaiak izatera animatzen ditu bere kontseilariak. EAeko gobernu berria motxila guztiekin abiatu zen atzo. Lehendakariak adierazi duenez, hobe da huts egitea saiatu izanagatik, pauso hori ez emateagatik damutzea baino. Argazki nagusian, Julian Assange dugu. Titularrean, Julian Assange askatasunetik gertuago. Julian Assange kazetari eta Wikileaksen sortzaileak astelehenean utzi zuen Belmaseko segurtasun goreneko kartzela, Londresetik gertu. Mariana uharteetara bidean, Ozeano Bareko Estatu Batuetako lurraldera. Bertan berretsi beharko da, AEBek emandako hitza betetzen badu fiskalarekin lortutako akordioa. Goiko berrian, Pello Dufau, 6. barrutian Fronte Popularraren hautagaia denaren hitzetan, Euskararen aldeko 3 ordezkari bidal ditzazkegu Parisera. Bukatzeko ezkerreko berrietan alde batetik PSOek eta PPek botere judiziala berritzeko akordioa itxi dute Bruselan. Beste alde batetik Ion Izagirre Kofidis taldeko txirrindulariaren hitzetan, sentsazioak berriz aurkitzea eta iazkoa berdintzea tur ona egitea litzateke. Berriaren argazki nagusian, Julian Assange Londreseko Stansted aireportuan espetxetik atera ondoren. Titularrean, Julian Assange espetxetik atera da eta askapena negoziatu du AEBekin. Wikileakseko buruak Washingtonen akusazioak onartzea hitzartu du. Goiko berrian, krisi zaporea ardogintzan. Beste argazkian, Imanol Pradales lehendakaria Jaurlaritzako sailburuekin atzo Ajuriaenean. Titularrean, Euskadi berria eraikitzeko gobernua aurkeztu du Pradalesek. Kargua hartu dute Jaurlaritzako 15 sailburuek. Honen eskuineko berrietan, alde batetik aurreakordioa egin dute enpresak eta 3 sindikatuk Bilbobusen. UGTek, Komisiones Obrerasek eta LSBek biobiderekin hitzartutakoari buruz erabakiko dute gaur langileek goizean eta arratsaldean egingo duten bozketan. Bestetik, filosofiako graduduna eta doktoregaia Euskal Herriko Unibertsitatean den Laida Arbizu Agirreren hitzetan, negazionista bati aurre egiten ez bazaio, haren mezuek edatzen jarraituko dute. Azkenik, Europako Batasuneko goi-karkuak banatzeko akordioa egin dute. Euskal Herria irratiaren titular nagusian, bizi poliak itzuliko dira Iruñeko karriketara. 2015ko legegintzaldian martxan jarri zen zerbitzua. 2019an bertan behera utzi zuen Enrique Mailak eta orain udal gobernu talde berriak berreskuratuko du. Gaur, arratsaldetik 9 udaltzain ariko dira Iruñeko kaleak bizikletan zaintzen. Eskuineko berrietan alde batetik Ekaitz Santa Ziziliaren hitzetan, Koldo Artolak euskararen aldeko jarrera etxe askotara eraman zuen. Euskara Bideak Nafarroako euskararen aldaerak dokumentatzen dituen Koldo Artola etnolinguistaren funtsa jaso berri du. 300 zinta magnetiko dira 70 eta 80ko hamarkadetan Erronkarin, Zaraitzun eta beste hainbat tokitan egindako audio grabazioak biltzen dituztenak. Ekaitz Santa Zizilia ikerlari eta adituak oso garrantzitsutzat jo du Artolak egindako lana. Beste alde batetik udako barnetegietarako dena prest dago AEKan.
Ekainaren 28 arte heldu den ikasturterako aurre matrikulazioa egin daiteke AEKan. Udako barnetegietarako izena ematea zabalik dago. 2 astetakoak familia barnetegiak zuberera ikastekoa eta ibiltaria. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko 4 izarretako kanpina. Ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskaxera. Baztan kanpina 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, apartamentoak eta bungalobak. Argindarra eta ure zornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padelpista, petanka eta pinponarekin. Gainera uztaila eta abuztuan aurrendako animazio ere badago. Erratzun, baztango bihotzean, baztan kanpina. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, asteazkena, uda beteko giroa izango dugu, baina zerua ez da atzo bezain garbi agertuko. Egun sentiko lainoguneen ostean, erdi mailako hodeiak eta goi-hodeiak agertuko dira, eta baliteke kostaldean behe-hodei batzuk ere agertzea. Dena den, orokorrean eguzkitsu egongo da. Haizea goizean hegotik ibiliko da eta kostaldean eguerdi parterako brisa altxatuko da. Hala, maximoak itsasertzean 25 gradu ingurukoak izango dira eta barnealdean 30 gradutik gora geldituko dira leku askotan. Arratsaldeak aurrera egin ahala, ezegonkortasuna areagotuz joango da. Iluntzerako, zaparradak eta turumoi ekaitzak espero ditugu, txingorra baztertu gabe, eta zenbait lekutan zaparradak mardulak izango dira. Ekaitzak jotzeko probabilitatea barnealdean handiagoa bada ere, hegoaldetik iparraldera mugituko direnez, Kantauri isurialdeko hainbat lekutara ere iritsiko dira. Bihar, osteguna, ipar partean giro motelagoa eta hegoaldean eguzkitsu izango dugu. Kantauri isurialdean zerua lainotuago egongo da, behe-hodeiak nagusituz momentu askotan. Gainerako zonaldeetan, berriz, giro eguzkitsua nagusituko da. Temperatura apur bat jaitsiko bada ere, udako balioekin jarraituko dugu. Barnealdean 30 gradu ingurukoak izango dira eta kostaldean 22-23 gradu ingurukoak. Iparraldeko eta ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da eta kostaldean eta Ebro ibarrean biziago ibiliko da. Kaixo, ezan bezala, waterpolo Iruñe 88-0 taldeak ohorezko dibisiora igotzea lortu du. Eta horren inguruan hitz egiteko, oraingoan Mirenekin gaude. Kaixo, Miren, zer moduz? Arratsalde, egunan ondo. Bueno, lehenik eta behin zorionak zuen lorpenagatik. Eta, hasteko ondo iruditzen bazaizu, hasiko gara klubaren inguruan hitz egiten. Eta, noiz sortu zen klub hau, zenbat zarete, zenbat talde? Gure kluba mutilen taldea 88an sortu zen eta neskena 2002an, eta horregatik osatzen da horrela bere izena. Eta taldean, gure entrenamenduetan 20 pertsona aritzen gara, lehenengo mailako taldea eta B taldekoak elkarrekin entrenatzen dugulako, eta gero horretaz aparte, lehenengo taldeaz aparte daukagun B talde bat, eta gero kategoria ezberdinetan ere taldeak, juvenilak eta kadeteak, infantilak. Eta zenbat denbora daramatzazue zuek talde moduan, esan nahi dut, talde hori? Diozu gaur egun gaudenak. Taldeak urtero aldaketak jasaten ditu, baina gaur egun gaudenak badaramatzagu urteak elkarrekin jolasten. Eta zaharrenak direnak are gehiago, urte asko daramatzat elkarrekin jolasten. Eta, aipatu dugun bezala, ohorezko dibisiora igotzea lortu duzue, baina zer da ohorezko dibisioa? Ohorezko dibisioa da Espainia mailan dagoen dibisiorik altuena, waterpoloko mailarik altuena, eta gainera waterpoloko mundu mailan dagoen ligarik indartsuena, bada mailarik altuena dagoena.
Beraz, lorpen handia, suposatzen du. Bai. Eta nola izan da bertara iristeko egindako bidea? Luzea izan da, ze urte hau ez da saiatu dugun lehen urtea. Beraz, urtetako lanaren errekonpentsa izan da eta isla da, orduan ligaun, aurtengo urtean luzea eta zaila izan da, ze momentu altu eta basu asko izan ditugu, eta orduan bide luzea izan da. Eta nolakoak dira zuen entrenamenduak, zenbatetan egiten dituzue astean, zenbat ordu? Astean 5 egunetan, astelehenetik ostiralera, egiten ditugu 2 ordu normalean, eta gero horretaz gain goizetan baitugu entrenamenduak izaten direna gimnasioak, astean 2 gutxi gora bera. Eta uretan egiten dituzuen entrenamenduak nolakoak dira paseak? Denetarik egiten dugu, badaukagu alde batetik igeriketa entrenamendu, segun-segunetan, igeriketa gehiago egiten dugu edo beste batzutan gutxiago, azkenean jakin behar dugulako igeri egiten eta izan behar dugulako abiadura asko, orduan baditugu igeriketako entrenamenduak eta gero horretaz aparte gure entrenamenduak izaten dira oso aldakorrak, batzuetan hanken indarra, hankak indartzeko zirkuitoak, edo beste batzuetan partidoak askotan. Edo paseak, kontratakeak lantzen, edo beste batzuetan taktikak egiten dugu eta geldi egoten gara eta taktika egiten. Beraz, astean 5 egunez entrenatzen duzue, gero imaginatzen dut partidua, ez? Bai, asteburuan partidua, bai. Eta, nola hasi zineten liga, eta, bukatzen duzue, ongi bukatu duzue, baina nola hasi zen, ezakite erronkak izan dituzue bidean? Nahiko regular izan dugu liga, hasieratik egon ginen nahiko indartsu, liga hasieran partida guztiak irabazten genituen, gero liga osoan bakarrik 3 partidu galdu ditugu, eta beraz, esan dezakegu nahiko irregular izan garela eta ondo hasi genuela eta ondo amaitu dugula, baina bai bidean nahiko momentu batzutan izan ditugula oztopo batzuk, baina hori generalean izan da, gure entrenatzaileak esaten du izan dela 10ko urte bat, 10ko denboraldi bat eta hori. Eta azkeneko partidu hori nolakoa izan zen, Joana galdu zenuten, ezta, baina itzulian... Bai, Bartzelonan galdu genuen 3 golez, beraz hemen Iruñan 4 golez irabazi genuen behintzat. Genuen finalerdian irabazi genuen ere han galdua genuen eta hemen irabazi genuen, beraz genuen esperantza hemen lortu genuela, baina beldur eta presio handia genuen. Ez genekielako azkeneko partidua zen, beraz dena jorkatzen genuenak. Baina, gu ilusio handiarekin eta gogo handiekin egin genuen eta azkenean ondo, atera zitzaigun. Gainera, piztina osoa beteta egon zen eta maite dugun jende ez beteta, beraz horrek indar handia eman zigun. Eta ikusi zenutenean partidua bukatu zela, nola izan zen momentu hori? Oso pozik, denak ez genuen, nik uste dut ez genuela guzti sinisten eta oso pozik, ezin genuen kontrolatu eta joan ginen ospatzera eta oraindik ospatzen jarraitzen dugu, Eta, talde moduan eta gero individual zure kasuan, zein izan da denboraldiko momenturik zailena eta zein politena? Nik uste dut zailena igual amaiera izan dela, denek azkenengo hilabete hauetan, denek egiten dugu lanarekin eta batzuk lanarekin eta beste batzuk ikasketekin bateratzen dugu kirola, orduan azkenengo hilabeteetan ikasten ari garenak azterketak izan ditugu, batzuek selektibitatea, beraz izan da presio handiko une bat, ikasketetaz gain honek ere presio handia eta esfortzu handia darama. Beraz izan da momentu zailena, nik uste dut, bai niretzat eta bai guztientzat. Azkenengo momentua delako eta denek presio handia genuenez, nahi genuen demostratu kapazak ginela, baina batzutan asko da. Eta pertsonalki niretzat zailena hori izan da eta politena azkenengoa. Azkenengoa izan da
pila bat batu gara talde moduan, eta kanpoan bai finalerdietan eta finalean galtzeak pila bat batu gaitu, eta nik uste dut oso talde polita eratu dugula, eta hori ikusten dela bai uretan eta bai kanpoan. Beraz, esportuak merezi izan du. Bai, osea, guztiz. Eta aurretik klub moduan gonak zineten orezko divisioan? Bai, taldea egon zen orain dela 2010 eta 2011 denboraldian igo zen, gero jaitsi zen eta berriz igo izan zen 2015-16 denboraldian markatu. Eta beraz bai, taldea egon zen orezko mailan, baina ni oso txikian nintzen beraz kanpotik bizi izan nuen, eta bai, hori. Eta zu sartu zinenetik, nola izan dira urte hauek? Denetarik egon da. Lehenengo urteak gogoten ginen tablaren erdian, eta azkenengo pasaren urtean iritsi ginen finalera berriz, baina ez genuen igotzeko esperantza, azkenan kanoe taldearen kontra jolasten genuen eta beraiek oso indartsuak ziren. Baina, pasaren urtean ere asko disfrutatu genuen iritsi ginelako finalera ilusio handiarekin, eta azkenan esfortzuaren errekonpentsa ere izan zen, eta gu espero gabe finalera iritsi ginen, eta horrek izlatu zuen, igual horten kapazak izango ginela, eta kapazak izan gara. Eta lorpen hau zer suposatzen du zuentzako talde moduan? Nik uste dut gehien bat esfortzuaren errekonpentsa dela, lehen esan dudana, baina azkenean guk egunero entrenatzeak eta egunero entrenamenduetan hainbeste nekatzeak edo batzutan ez daukagu gogorik entrenamendu, azkenean gauean izaten entrenamenduak, orduan egun osoaren ostean, gehien bat esfortzuaren errekonpentsa, eta izan dugun presioaren eta bide luzearen eta urte osoko lanaren errekonpentsa. Eta zuretzako pertsonalki? Niretzako pertsonalki ez nuen, ni waterpolo jolasten hasi nintzenean ez nuen espero orezko mailara iritsiko ginenik, eta nire ez nuen azkenan amets bat da, eta jokalari honenekin jolastea ez da egunero egiten den zerbait, beraz oso berezia. Eta zure kasuan, zergatik aukeratu zenuen waterpoloa eta ez beste kirolen bat? Zerk egiten du berezia? Ni waterpolon kasualitatez erori nintzen, esan zidaten apuntatzeko, lagun batek esan zidaten apuntatzeko, eta apuntatu ginen biok batera, eta bera elkarrekin jarraitzen dugu jolasten. Eta hori kasualitatez, eta zer egiten duen berezi waterpoloa, nik uste dut ez dela beste kirol batzuetara, bada kirol oso berezi bat, eta azkenean hain gutxi jolasten denez, eta hain gutxi ikusten denez, nire ustez oso familiarra da, eta azkenean badu zerbait engantzatzen zaituena. Beti esaten digute ea nola aguantatzen dugun hainbeste partido, eta ez dakit zer egiten duen berezi. Nik uste dut ere taldekoek ere oso berezi egiten dutela. Azkenean badaukagu oso talde polit bat, eta azkenean lagunak gara eta horrek egiten du. Entrenamenduetara motibatzuta joateak horrek egiten du gehien bat. Eta hori, eta hala ere asko gustatzen zaidala. Eta gustatzen zaizu talde kirol batean aritzea? Bai, pila bat. Nik uste dut talde kirol batean egoteak zure egun basuetan edo bultzatzen zaituela. Orduan, bultzatzen zaitu gogoak ez dituzunean edo ez zarenan ondo sentitzen, beraiek bultzatzen zaituzte eta beste batzutan zuk bultzatuko dituzu haiek. Orduan, beti dago familia kontu bat, bai. Zango zenuke zure taldea familia baten moduan. Bai. Batez ere. Eta zeintzuk dira zuk taldetik ikasi dituzun gauzak? Nik uste dut inoiz ez errenditzea, ze azkenean gu partido asko ez ditugu guztiz ondo hasi eta azkenean gero buelta eman diegu edo finalaren eredu. Ez genuen han galdua genuen eta erremontatuen genuen etxean. Beraz, inoiz besoak ez jeistea, beti esaten dugu, baina inoiz ezin ditugu besoak jeitsi, partidu bat ez da lehenengo jokaldian ondo ez egiteagatik ez da galdu. Beraz, hori inoiz ez amoren batean ikuste dut.
Eta, bueno, Joseba Asiron alkatearekin eta Maria Txibite presidentearekin egon zineten, ezta? Eta zer suposatzen du honek zuentzako? Guretzat nik uste dut dela urte osoko eta, urte ezberdinetako esfortzua premiatzeko sari bat. Azkenan, udaletxean eta gobernuan egon gara eta hori guretzat rekonozimendu handia da. Azkenean talde oso txiki bat izan da eta hain deporte ez ezaguna izan da, guretzat hori bat izan da egotea eta haien zoriona jasotzea. Eta waterpoloari merezi duen garrantzia ematen zaiola, uste duzu? Nik uste dut ez. Azkenean, beste kirol batzuekin batera noski, baina asko esfortzatzen gara, guk bidaia asko izaten ditugu kanpora eta igual bai gustatuko litzaigukela bai saretatik eta bai gehien bat saretatik rekonozimendu gehiago izatea. Baina azken hilabetetan ezin gara kexatu, ze izan gara Nafarroko bi egunkarietako azalean egon gara, orduan bai azken hilabete hauetan jaso dugula horren babesa. Baina bai igual denboraldi osoan gehiago nahiko genukela. Eta nesken kirol bat izan da, ze nabaritzen duzu ere igual ez zaiola hainbeste garrantzirik ematen? Bai. Zertan nabaritzen duzu? Igual, badago hemen Iruña waterpolo Navarra taldea mutilena, eta askotan haien partiden berri ematen da, eta gure partiden berri ez. Naiz eta biok liga berrean egon, eraiek mutilena eta gun neskena. Orduan, horiek dira seinale batzu, zerbait horre badagola zerbait arraroa dena, zegu ez gara gertzen, baina beraiek bai. Hori nik uste du gehien bat. Eta gero klubaren barnean, nabaritzen duzue desberdintasun hori? Ez, gure kluba gehien bat, gure klubean badago mutilen talde bat, baina gure kluba neskengatik sustentatzen da, ze haiek Euskal Herria mailan jolasten dute, baina gu gara maila nazionalean jolasten dugunak. Beraz, beraiek hor daude, baina gure taldean nesken talde bat da. Eta, hurrengo denboraldira begira, zer aldaketa egongo dira orain orezko denboraldian zaudetela? Oraindik ez dakigu, guztiz ez dakigu, baina bai errefortzuak izango ditugula, kanpoko neskak etorriko dira. Azkenean maila oso altua dago bertan, beraz behar ditugu errefortzuak eta seguruenik entrenamendu gehiago izango ditugula, gogorragoak, gimnasio ordu gehiago eta asko indartu beharko dugu bai gure gorputza eta gure burua ere bai. Eta mugikortasunaren aldetik nola aldatuko da? Ez da, nik uste dut ez dela asko aldatuko, ze gu ja aurten partidoak jolasten ditugu Madrilen, Bartzelonan, Sevillan ere egon gara, Pontevedrara ere joan ginen, eta azkenean orezko mailan dauden talde gehienak, edo Madrilekoak, badaude Kanaria irletan, eta gero Bartzelonan gehien bat, Katalunian. Beraz, mugikortasun aldetik nahiko antzeko jarraituko dugu. Eta astebururo joan behar zarete kanpora, suposatzen dut hemen jolasten dutenean ez, baina joaten zarete, eta nola kudeatzen duzu hori, zuen burua horret hainbeste entrenamendu, partidu, ezakit? Batzuetan, ez dakit nola kudeatzen dugun, azkenean urte asko dara matzagu, beste batzuk baino gehiago, baina betidanik egon gara asko bidaiatzen, eta orduan nik uste dut ohituta gaudela. Eta azkenean, nik uste dut berriz itzuliko naiz horretara, baina nik uste dut horrek nola kudeatzen dugunaren erantzuna dela taldea. Azkenean, bidai batean, bakoitzak baditu bere gauzak egiteko, batzuk ikasteko dugu, beste batzuk laneko gauzak dituzte amaitzeko, baina azkenean beti bidai luzeetan, 5 orduko bidaiak izaten dira. Orduan, beti egoten da hor taldea eta beti han gaude denak eta ez dakit nola azaldu, baina bidaiak ez dira hain gogorrak han gaudelako denak eta azkenean ondo pasatzen dugu. Giro ona duzuen ez zaizue hain. Hori. Eta, suposatzen dut, galdera hau egingo dizuetela askotan, baina nola
sentitzen duzue batzuetan uko egin behar diezuela ez dakizuen aisialdiari edo nahi dituzuen gauzei waterpolora jolasten duzuelako? Bai, horretan asko galdetzen digute eta egia da. Azkenean guk egunero entrenatzen dugu, astebururo beti partiduak ditugu, beraz askotan ez dugu gure adineko beste batzuk duten denbora guztia, azkenean dugun denbora banatu behar dugulako bai kirolan eta bai aisialdian, beraz gauza askori uko egiten diegu, baina nik uste dut merezi duela. Gero denbora badugu aisialdirako eta nahiz eta gutxiago izan merezi egiten du, eta ikusi da merezi izan duela uko egiteak kirolari denbora emateko. Eta, hurrengo urtera hori egiratuta, zer da espero duzuena zuk pertsonalki eta gero taldearen... Nik pertsonalki espero dut, noski taldeak horrezko mailan jarraitzea eta jartzen diren helburuak lortzea, eta pertsonalki jolastu albadut jolastea eta bestela mailaz disfrutatzea, eta hori taldeak aurrera jarraitzea horrezko mailan eta azkenean lehen esan dudan bezala munduko mailarik indartsuena da, beraz taldean egotea eta gehien bat ondo pasatzea disfrutatzea eta horretaz ikastea, maila gorenaz disfrutatzea eta ikastea. Eta gero taldeari dagokionez, nik uste dut ezarriko diren helburuak betetzea eta taldea ere konsolidatzea eta mantentzea ligan eta indartsua bihurtzea. Eta ja bukatzeko, ezakit zerbait gehiago komentatu nahi zuen, jendeari zerbait esan? Gehien bat oso eskertuak egon garela azkenengo hilabetetan lortu dugun bisibilitateaz, eta hori, mundu guztia dagoela gonbidatuta gure partidak ikustera, azkenan oso giro ona egoten da, eta hori, eta oso pozik gaudela eta oso eskertuaz jaso izan dugun babesaz. Miren, mila esker zuri gurekin hitz egitera etortzeagatik, eta zuen kirolaren berri pixkat kontatzeagatik, eta zorte hon hurrengo denboraldian. Eskerrik asko. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo segi, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.